46. Ipuina, Pagoa eta Kainabera. Baso batean zeuden elkarren ondoan Pagoa eta Kainabera. Etorri zitzaien hego haize zatar eta sendoa, eta Pagoak ez zuen beratu eta makurtu nahi, eta bai aurpegi eman eta jarki haize gogorrari. Esan ez esan, bera baino sendoagoa zela haizea. Berriz, Kainabera makurtzen eta hobentzen zitzaion eta zerabilen haizeak behin batera, behin bestera, sendo egon ezinik. <clears throat> Diotza Pagoak, o, Kainabera argal miasti ikarakorra, zergatik zabiltza zabuka ordi baten gisan sendo egon ezinda? Ez dakuzu nola ni sendoago naizen, haize guztiak baino? <clears throat> Hemen auzitzen dira beren haserreak niri zaburik, eragin gabe. Aurpegi ematen diet eta ezin dute ezer, nirekin. Erantzun zion Kainaberak, ezagutzen dut nik nire argaltasuna. Ez naiz ni zu bezain sendoa. Ez dut erakutsi nahi ez dudanik. Halako batean, dator haize olatu hain bortitz eta gogaikarria non da auzi zuen gerri-gerritik gure pagotzarra eta jo zuen behera, oinean gelditzen zala Kainabera biratzailea. Lurrean zetzala, Pagoa hego haizeak garaiturik, diotza Kainabera zutik zegoenak.